Tena Salinas, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ze etiketa horri beldur pixka bat ere badiogu guztiok. Ez genuke izan behar. Ez genuke izan behar. Ez genuke izan behar. Nik uste dut azkenean gizarte berak esaten digula zer izan behar garen, eta silberrak zeintzuk diren eta zeintzuk ez direnen inguruan aurreiritzi asko dago. Bai, bakarren bate pentsatuko du orain Silber izena jarri zaiola leunagoa dirudielako zahar edo agure deitzea baino. Baina, karo, deskripzioan nik ikusita zenbat urtetik gorakoak diren silberrak, orduan larritu egin gara guztiok Maitena. Ba, silberrak gaur egun, iritzi desberdinak daude, baino 55 urtetik gorako pertsonei deitzen zaie. Esaten ari garen multzoa oso anitza da, dibertsitate handikoa, beraz, hor barruan ere badauden beste multzo txikiak. Batzuk, laugarren adinez hitz egiten dute, baita 5. adinez ere, atera kontuak. Baina silber azkenen, ile urdinak, takazkigu ez. Bentaja hori daukagu Maitena, hilerik ez daukagunok, horregatik urdindu zaigun ez urdinduko, gu silber izatetik bentzat libratuko garela, ez? Bai, azkenean nahi duguna da, Marian Gerrika Beitia da zuzentzen duena film festival hau, zuzendu bakarrik ez bultzatu eta errealitate bihurtu duena. Bera, hemen etxe honetan ezagutu nuen, lankidea izan zen, errealizatzailea da, eta bera duela urte batzuk dokumental bat egin zuen, Noragoaz titulupean, eta konturatu zen, adin batetik aurrera pertsonak, nola esango genuke, ikusezinak direla. Edo ikusezinak egiten ditugula, propio. Orduan, zer nahi dute pertsona horiek, ze ekarpen egiten diote gaur egun gure gizarteari, zergatik baztertzen ditugu, akaso da bakarrik jada ekoiztu egiten ez dutelako kapitalismo ero honetan, hori alda, guretzat zarra zer den edo nor izan zitekeen edo nor izan ez zitekeen gure buruari galdetzen diogunean, gauza asko daude. Gogoeta guzti horiek eragin nahi dituela, ezta? Ze film festival du izenburuan eta zine jaialdi bat izan ere bada, baina ez hori bakarrik, ze horren gainean ere hausnartzeko eta gogoeta egiteko ere, hainbat foro eta hainbat aitzaki ere izango da, horiek ere aztertuko ditugu orain, pixkanaka iruditzen bazaizu, baina egia da, zineaz ari bagara eta azken finean, oro har komunikabideetarako ere aplikagarria izan daiteke, artearen beste disiplina batzutan. Egia da, zaharrengana edo soilik jotzen dugula normalean zahartzaroari lotutako gaiez aritzeko, ez? Eta lehen esaten nuen bezala argi itzaletik, normalean iruditzen zaigu, itzaletik gehiago duela, ez? Bizitzaren akabera gertu dago, gure gorputzak ez du behar bezala erantzuten, baina esan duzu, zuk zaku horretan jende anitza dago eta oso egoera desberdinetan dagoena, ez? Gaur egun ere aurrera egin dugu zientzian, osasun hobeagoarekin iristen gara edozein adinera dela, eta ulertu behar dugu pertsona oso aktiboak direla. Eta izango garela, alegia, ez? Lehenago hazkunde piramidea bat zen, gaur egun ja erronbo ez, hitz egin dezakegu, erronbo forma baitu, orain hazkunde sistema honek, eta esaten duzu, pertsona guzti hauek, ekarpen handia jada egiten diote. Zer pasatzen zaigu guri halako estereotipoak bultzatzeko. Eta egia da kulturak, askotan gizartea irudikatu dezakela, edo eraldaketarako ere erraminta izan. Eta guk horretan sinisten dugu, ez? Jaialdi honetan pentsatzen dugu, benetan kulturak, sormen prozesuek, ideien lanketa horrek, zuk diozuna solasaldien bitartez ere, jarri dezagun, ez? Eztabaidaren erdigunean, zer izan daiteke gaur egun nagusia izatea edo ez izatea? Bai, ze bada eztabaida bat gainera jende askorengan eragina daukana, zinaztuko dugu silberrak iaia gaur egungo gizartean 5tik 1 direla. Proportzioa handia da, eta gaur egun ditugula 75 urtetik gorako gehiago, 5 urtetik beherakoak baino, ez? Aurrak baino gehiago ditugu 75 urtetik gorakoak. Ni adibidez 1980 jaio nintzen, eta ordutik bikoiztu egin dira 60 urtetik gorako pertsonak, ez, gizarte honetan. Eta esaten da, datorren 30 urteetan berriz ere bikoiztuko direla. Bizi itxaropenak gora egiten duen neurrian, ezta, gora egingo duela ere, 55 urtetik, 65 urtetik gorakoen zakuak, ez? Eta orduan, horrek ere gizarteari erronka berriak ekarriko dizkio. Eta aukerak? Aukerak, ez? Askotan pentsatzen dugu zartzaroaren inguruan hitz egiten dugunean, pentsatzen dugu dena dela gaixotasuna, dena, zuk esan bezala, ez? Dena iluntasuna dela, dena dela tristezia, eta esaten duzu, ez? Bizitza aurrera jarraitzen du. Zergatik jarri behar dizkiogu mugak
probak horri. Desberdina da, osasun falta bat dagoenean edo dependentzia dagoenean. Horren inguruan ere, hitz egin beharko dugu, adibidez solasaldi bat egongo da autofagiaren inguruan. Nun aldizkako baraualdiak ere egin daitezken, norberak bere osasuna hobetze aldera. Hitz egingo dugu Ramon Barearekin aktoreen paperean, ez? Ze jadin batetik aurrea, ze motatako rolak egokitzen zaizkizun, besteak besta, hori irudikatzeko. Eta hor